Gabon eta ongi etorri Miluzera. Gabon, Iazki. Ez behar txiki bat izan dut, Iazki. Benetan? Baina balio izan dit ikasteko, askotan ez beharretatik ikasten baita ez da. Bai. Kontua, pasioan indoala, erori zait diruzorroa. Non? Pasioan, herria marrenan indoala. Bale. Errepide bazterrean, erori zait. Hori gero jakin dut, ze topatu dut bueltan, eta diruzorra topatu duanerako autopila bat gainetik pasea zegoen. Hasi nahi zabaltzen, txartelak txiki eginda, bueno, segulako desmadria. Eta hortxe txartel artean topatu dut nire nortasun agiria osorik. Ukitu ere egin gabe, eta esan dut. Hori da ikasi duna ez behar rontatik Iazki. Gure nortasuna zuntxiezina da. Espainola zarala? Hori izango da? Ja, gure nortasuna, bidatez, travel kluba ere zuntxiezina. Zorionez. Datozela gure lehiakidak mesedez. Ni gauzaiak gira zuntxiezina. Gure nortasuna dena travel kluba. Zertakar zure nortasuna gira. Zure nortasuna gira zertakar. Ze jartzen du, Naroa Garmele eraiz lide aiurreneko nortasuna ginean jartzen du Miluzea garela. Ez da ala, Naroa Garmele. Bai. Bai, ez da. Letra Zue bai, zue bai. Ze zenbakirekin hasten da, zuena? Zazpibi. Pentsa, nola aldatu diren, belaunaldi arrakalak eta hemen, ez da? Gu lau, iru belaunaldikoa gara. Nik bat lau, hilen bat edo izango txan. Eta publikoa, bueno, erreziklatzen da. pizkanak hasiko gara. Bikote, 8. saioa gurean, eta halako batean, hasi dira dirua irabazten. €250. Zuenak baitira. Ze ingo dugu, diru horrekin? Ondo, aprobetxatu berko dugu, asko izerritutako dirua da, Ondo kostata irabazten dirua, bai. Ze askotan hemen Miluzeak izaten dira, sokatira bat irabazi eta beste ere bai, eta dirua pilatu. Zuek alde duzuena, kopurua horrela erraldoia izan ezagatik ere, aprobetxatzen, apreziatzen jakingo duzuela. Bai, dudik ez. Horrendik ere unkituta daude. Baina, Naroa, ez dugu pentsatu, €250 zer egingo dugun? Ba ez, egia esan ez. Horrek esan nahi du, ze denbora izan duzu, pentsatzeko. Bai, denbora bai. Etorri horretik, iritsitakoan zer egingo dugu horrekin. Baina, aparteko beharrik, Naroa, ez dugula izango, ezta? Ez, pixua ordaintzeko igual. Vale. Ez asko mate baina. Komeni... €1, pixua ordaintzeko. Geixiago, honek, azte bete Kompra ordaintzeko igual. Hoi da, kompra. Carmele, pixat bide honi, jarraipena ematea hori da asmoa? Bai, espero, Bai, ez da? Ja, dirua, zakua iotzen joan bergeago. Hori ere esaten da, diruak erakartzen duela diru bat, ez dakit zer. Bueno, pixka bat irabazi duzuenez. Animo eta gainontzean gogoratu beti geratuko zaigula travel kluba eta hori. Animo bikote, zorteon. Eraiz eta lide zengo duz. Ondo. Laugarren saioa, €600 irabazita. Eraitz liburutegiko txartela berritu behar duzula eta gaur argazkiak, ez da? Karnetekoek. Guztiz, bai. Lide laguntzera joango zara. Bai, nire argazki batatzea. Argazki batzuk atara eta bide batez. nortasuna giridanak egunean jarriko. Oida. Ondo, eguneratzeko datuak, Eraitze, besteak beste Miluzen aurreko finala ez. Naroa eta Karmelek be, zeo zer egin behar dutela. Baina aurrekoek bai. Ondo, ez da, martxa hartuta lehiaketan. Bai. Ze humorerekin zatozte gaur? Baita oso humoretxu. Inspirauta gatu. Gainera, Bai. Ez da humore hona, bakarrik inspirazioa ere aldeko. Oida. Baukazu erritualik, Miluze hasi aurretik egiten dugu hau eta... Oengoz ez, baina igual hemendik aurrea zuzu sortu. Bai, arnasa hartu eta... Komeni, hori beti, Oida. Bota, erotaka, eskabate... Bai. Segi hortan, saio osoan zehar. Irakasle ikasketak eginda, Eraitz, eta esan dugu, urretxun dantzataldien eta bazabiltzela. Bai. Dirutsuarekin bidaia bat, zein izango litzateke ametxetako bidaia? Ba, ez dakit egia esan, baina Noruegaldea jute igual asko gustauko litzaiake. Ez dakit, paisajez aldau eta ikusteko eta... Ondo. Liden ametxetako bat, telebistan lan egin, irratian? Bai, izan liteke, ametxetako bat. Bai. Ze estilotako saioetan, edo? Nei kulturakin lotura daukaten alderdi horiek gustatzen dezkit, orduan bai. Momentuz, Goierriko hitzan, eta beste Miluzen be erakusten, zerrari ez darien? Haure kultura da, noski? Haure kultura, horregatik, bai. Hau, kultura... Bereziki da kultura. Bereziki. Hau batzuek, ongi etorri. Eta gurean, estreinakoz, ongi etorri beraz. Aiurretaneko gabon. Arratzaldeon. Kaixo. Zer moduz? Elegante. Elegante. Ez dago zu itxura txarrik egia zan. Nondi gatoz? Aramaixotik. Aramaixo, bikain, eta elkarrekin gatoz, urteak daramatzagulako elkarren bueltan, edo? Bai, txikitatik gare lagunak eta... Bai, elkarre ikusten duten momentuan, pentsatutzen duten. Anaiek. Hau beteko da. Alako batean Miluzera joango gara, ez da? Eta erabaki hori hartu duzue batera edo batak egarri du bestean, nola izan da?
Nire erabakixe igual, baina Ekimena Aiurrena. erreza konbenzintzeko, Vale. Eta Aiur, ze asmorekin gatoz, Miluzera? Ondo pasau, Vale. eta sozer eruten badago ondiok hobeto. Baina lehentasuna, ondo pasatzea, eta bar. Esperientzia. Vale, Ondo, bikain. ondo. Gainontzean zuek ere ari zarete, kurrikuluma osatzen, ikasketak egin da Aiur. Gauzatzen, Gauzatzen, zertan, ari gara? energia berriztagarriak, Eibarren. Ona. Garrantzitsua, noski? Hori esaten dabe. Aiza, zuk zezago duzu ba, kontratan azazue, etorkizunean ere. Hori da. Asmoa zertan lan egitekoa, Aiur? Ba, edo zer, baina, bueno, igual ikerkuntzan izen leike, edo Ondo. enpresa baten, bate daki. Ateak zabalik momentu. Momentu irekita. Planetak behar du, Bai, noski, beharko ez du, ba. Bai. Be planetarik ez dagoelako, jari. Nik ere bak eskadatorzatik. Eneko, zu berriz? Ni irakaskuntza masterra itzen nabil Iruñan, eta hori gero irakasle izeteko. Hauek ere beharrezkoak, noski. Badaude, batzuk dira, hori ere egia da, baina euskal ikaskuntza egindakoa. Bai, hori da. Vale. Eta gainontzean, Eneko, zu denbora pasa xakean? Ez, hori aiurra. Xakean aiurra aritzen da, Bai, aiur. barkatu. Bai. Xakean ikasitako hori, Miluzen aplikatzea da zua, edo? Ez dakit nola, Ja, Halko basan. Vale, zuk ez badakizu, nik ez dut erakutsiko, egia esan ez dut gehiagin meperatzen xakea. Eneko, denbora pasata, ze zaletasun ditugu? Kirola itxia guztetan jat, mendira zan, da, bizikletiaz, eta holan da. Inguru Ondo. aproposean bizi gara hortarako Bai, gainera. bai. Ondo derto. Ez esanik ez. Ba, animo, bikote, zorte hon eta gozatu, Eskerrik asko. Gozatu daldala dirutxu irabazi, adi danok Miluzeko zakuan gaur raugoran zu, 29.000 eta 800 euro. Jepa! No. Publikoa, dotore, Gai. nondik eta Igeldoko jubilatuak etorri dira bizitan. Eskerrik asko, batzuek. Leku gitxi egongo di Euskal Herrian gaine derrak. Boa, Leku gitxi egongo di gaine derrak. Euskal saioa grabatu duen, beste beste handik. Bai. Bo, bikain. Bai, urretaneko lehian hasteko segun laguntza behar dugu, tribonen berbak potokumeak edo ikusi makusi seguntzat. Geuk potokumea. Erto, Naroa eta Karmelentzat, Ikusi makusi, Tribuaren Vale. berbak beraz, eraitz eta liderentzat ondo. Erto. Ba, ikusi makusi hasiko gara, Naroa eta Karmele, 8 programa urekin, neskak. Hasi zarete laguntzuek egiten? Bueno, aigea, Iatzen eta... Oso jende jatorra da hemen, esan inberda. Ondo, ba ez da agian taula txarra zuentzat. Ah. Naroa Karmele, batetik 8ra. Ilaski, Jon, Karmele, Eneko, Lide, Aiur, Eraitz, Naroa. Unkituta era. Naroa, Eneko. Lau, Naroa, zortzi, Antxon, sei, Ah, Eraitz, 6. Ai, Tio, Aiur, iru, Ilaski, 2. Lide, zazpi, sei, Karmele, 3. Eneko, 5. Naroa, zortzi, Eske, bien. Antxon, bi, Eraitz, zazpi, Aiur, sei, Ilaski, bat, Lide, bost, Karmele, lau, Eneko, eneko, zazpi, eneko, Naroa, zortzi, Antxon, bi, Eraitz, zazpi. Hirugarren hau ere sartu da. Lastima, Ia denak asmatu da nitu honetan. Bai, esan digutenez gero ordena ere zen garrantziaren araberakoa. Ilaski, Antxon eta gainontzeko noski. Karmele. 30 puntu oso. Bikain, Eraitz eta Lide Triboren berbak, zuentzat gorputz atal organo horrela gustokoena, daukazue? Bihotza. Begira, hau batez, oso ondo, ia gertzen den. Demora, garuna Eraitz, Murmuña. esofagoa, Estegorria. uretra, Puxika. garuna, Lide, Burmuina. esofagoa, Estegorria. uretra, Gernubidea. ondo. Diafragma, Kirioa. garuna, Murmuña. esofagoa, Estegorria. uretra, Gernubidea. diafragma, Sabel Zabaia. trakea, Zintzurrestea. umetokia, Emasabela. maskuria, Puxika.
eta nervioa. Kirioa. Eta bihotza. Bihotza ere bai. Iepa! Ba, merezita eta bihotza zen puntu zuentzat, paso, Aiurretaneko esan dugu bertxozala izatez gain, mendizali epe bai, mendireta joaten zarete. Bai. Zeuen guztoko, holan menditxu bat, igoteko? Horixo, larama izan berdan. Ondo? Txirritatxo eramango zuia zeueka, zurrenguen? Etorri aizela. Ondo? Gero soziadera ere bai, Aiurretaneko, zuen oinak, hitzak eta bertsoa. Sasoi honetan, basoetan, Barna, badabil euskaldun, pila, mendiko botak ondo, lotuta, ziza eta onjo, bila, nik proposatuko dizut, plana, baldin bazara, abila, saskia bete ekarriz, gero, prestatuko dut. tortilla. Oso ondo? Iepa! Bikaintasuna, Hala, aurre ikusten du ni behintzat. Bai, noski. Aupa! Bikain. Aiurretaneko azera. Puntu zetak. Hala, bai. Eze hona, Afaltzeko onjo, revuelto bat orain. Aukera nahiago, zer horrek bildutakoak edo? Ez. Ekarri ezazkia dela, ez da? Bai, preskoek, bai. Eta tortilla ere platere da zuzen. Ez, tortilla hori bai. Naro eta Karmele, lanerako prest, Oso prest. Imintzio bat eta hartu lekua, eraitz eta lide bestaldean. Lehenbiziko errondara. Animo, Eta denbora. Tenislari bat, etxen bizikleta bat, txikitxo bat, hamster bat, xagu bat, txaten bat, azti bat, mago bat, sorgine, Harry Potter. Zer da hori? Baloi bat. Ez, sorgine, bola magiko behidatzen eta orkutun ez pasatzen. Bigarrena. Korrikalarie, karrera baten. karren dorsala, Maratoi baten. Maratoia oso, no? Gidarie, autobuseko txoperra eta umea, eskola bide. Taxia lasai, bai? Taxi hitzeiten. Taxi gidarie eta bidaiarie izketan. Oso ondo. Oso ondo. Ba, utziko diogu eraitzia maitzen. Bai, ez da. Zorginak ez talisko belan begiretzen minutu pasakoan, noiz eta non bakarren den. Nu eta gero gertzen da, eta zakoero, nu eta guztia hode eta... Danak, 60 puntu partu bai. Askotan ez erren gira lago, eta proposamenak bota beldurri gabe. Sobran. Apa, hoi herri hartu lekua, ara moixotarrak bestaldean. Eta zuek ere bota proposamenak, ados? A ber, ba. Denbora. Mareatu. Bueno. Gaixorik. Vale. Pozoinduta. Ez. Antibiotikoak hartu. Bueno, ze hartu du? Pastilla. Bai. Pastilla zagau. Bai. Estipotea zabaldu. Ez. Ondo. Zagar zunguain. Naranja zungua. Bai. Ondo, bien artean? Bilagun. Bai. Nortzuk? Zaldi gainean. Nortzuk? Bai. Don Quijote eta Sancho. Bai, oso! Artuleku, Oso ondo, Pentsatu, igual momentu batean liburu ere aipatuko dute, Pelikula egin dugu zuzenean. Oso ondo, eta bombilla piztu, aiurtenekori momentu berdinet. Bai. Ederto, danak hau batzuek, 60 puntu. Eneko antza sagar zukuzalea, gainera, ezta? Vitamin asko du horrek. Erabili orain, astintzeko, gorputz astintzeko, Naroa Karmele bestaldean. Eta hirugarren erronda, ariketa bikaina ikusten ari gara eta. Eutsi horri. Denbora. Tripa, handia, aurdun, ume... Bai, eta? Aurdunaldia. Erditu. Kontrakzioak... Bero. Ura irekia, buskatu. Bai, ondo. Maia, ez? Iskutatu, maia azpin. Ui, ama... Tirote bat, eskutatu. Bai, iskutatu... Tritxerak.
Bero, Karmele. Trincherak eskutatu. Gerra batean eskutatu. Murai, defensa... Bero. Arresia. Eskutua. Babeslekoa. Nola da? Hirugarrena bien artean. Bizok, batera? Eguraldia, paseatzen bilagun. Bilagun eguraldia eta zitzaiten. Euria. Zer dita? Etxean. Non, zertan, egoera? Pasea, geldik. Guzki hartzen, oporretan, bilagun. Turismo gidaria eta turista hartzuleko mesedez. Una zerki. Ondo ari ginen, gero, bai, trabatu gara bunkerrarekin. Bunkerran. Bunkerra behar genuen eta, bai, turismo gidaria, turista. Nik beti ikustot ETV bat. Bai? Bai, etartek hablan bunkerrak eta nazien gordelekuak eta ikustot, ez? Ikusi eta ikasi gauza guztietatik. Eta ez dema bunker, eskerrakuk. Dana argira, hau basuek, venga, hogeina puntu bat asmatuta. Eroglio. Bere bunkerrean? Bai, eroglio dabil Miluzako bunkerrien, orain badakizu ja bakarrik, guztiz. Bai, za. Bai, tartekalen joaten ginen kafe batekin eta orain bakarrik. Nahiago du bakarrik. Naro eta Karmele, ia, bere bakardadetik zer dakarren. Lehenengo eroglifikoa denpara. Paretan margotu dut. Ogia. Ez. Masa. Euskeraz. Masa, euskeraz? Mamia. Ez. Goikuen hor da. Zenbat? Iru. Venga. Irukoa. Iru baderantzunan zati. Irukia. Irukikoa. Iruki baderantzunan zati. Kim Jong-un. Zein? Ipar Koreako agintaria. Bai. Eta Irukim orea. Masa hori orea. Irukim orea. Ez aldu gaur Kim Jong-unek Miluza ikusten. Jakiten badu ezakizuela norden. Misila ona, akaso, Nahi dauenien. Nahi dauenien. Argi, bunkerrak eta berriz. Naro Karmele, bigarrena, denpora. Zure jarrerak ematen dit. Italia. Italiako zer? Alderantziz, Italia. Ez, Italia ez. Zehazki? Roma. Bai? Erroma. Bai? Urrom. Zure jarrak ematen, amorrua. Bai? Bai. Geruta, Bai. Zer ikusten dugu Italia, baina Italiako hiriburua behar dugu, Erroma alderantziz irakurtzen dugu, izpiloan agertzen den guztia, orduen, amorrea etori. Eta Aldatutak? Aldatuta, amorrua. Aldatutak? Aldatutak, amorrua. Amorru bizka batera, puntuak ere iritsi dira. 50 bikote ondo! Eraitz eta lide. Zer? Erolifikoak asmatzeko prest? Ba, oso prest. Zea, lai gainera, Batzuk beldurtuta eta izaten dira, hauek. Irribarre galdua. Ondo, lehenengoa denpora, Nafarroan dago. Hartza... Hiru hartzun. Bai, hirurtzuna. Ondo. Eta horiketa hori izan, hiru hartzun eta hiru hartzun, akenduta, hirurtzun. Osondo. Ederto. Zeiziltasun. Konzentrazioa, Ez uzango ezer? Hirurtzunen zemate bakarrizketa inzuz? Ez bat ere hori izango da. Akaso, isiltasun honen jatorria, hirurtzun nahi duzunean ni joateko prest, Bigarren eroglifikoa, denpora. Noiz kimatuko ditugu? Bale, Argentina... Billarra... Argentina, Billarra, Argentin bolak. Bola Argentina. Argentina... Kodea. Nazioarteko kodea. Laburrau. Ez. Bai? Arbolak. Bai? Nazioarteko kodeekin egingo dugu jolas eroglifikoetan, Argentinako nazioarteko kodigoa AR. Bolak. Begien, arbolak. Oso ondo, eta ni bitartean, hirurtzunekoa, ia lotuta, ja. Bai, Ja, zuzenean. Sekulakoak, 100 puntuk! Oso ondo! Ikain! Aiurretaneko, zer, erolifikoak zuen guztokuek? Guztokuek bai, baina ataska bitxendi batuta. Bueno, ataskatu barik, seguru. Hori. Lehenengoa, denpora. Hori bai film. Nor da? Satarra. Sa ez? Nor da? Tarzan. Bale? Enegaz, venga. Aiurre negaz, esan zune. Satarra, Tarzan. Satana.
Santana. Esan dugu? Esan dugu debez. Zan. Eta lehenengo zatia ez dugu behar. Zan. Eta bigarrenan lehenengo behar dugu. Santarra. Zatarra esaten egon gara. Santarra behar genuen. Gure euskal ikasketak egindako gara eta zorrot jarri behar noski. Guramumak behin da herriz. Bai? Santarra, Nori? Santarra. Zuri ez. Maite ezagun gentiri. Dan bitarte gazetzen zemauzten zu santarra hori, ja, txarra. Kontuz, Txarra, santarra gauze txarra da. Aiurreneko bigarrena denpora. Zaindu behar dira. Arre... Bai. Behien zer. Harremanak. Bai. Ondo. Ondo. Zaldiari arre esaten diogu arre, eta lanak, ele hori eta eme ordezkatuta, harremanak. Oso ondo. Hain du harremanak, Zuen artekoa, Aiurreneko, ondo? Ez, Zuen arteko harremana diot. Bai, ederto. Elegante. Bikain. Ba, 50 puntu zaritan. Iazki eta orain... Esan. Autokritika apuru bat. Ez dago gaizkita. Zuk zure bururi? Bueno, ba, lehenengo aukera izango da. Miramon menditik ari baikara. Eta Miramonen topatutako ohar bat zazpikitan gaur. Hemen ere akatsak egiten baitira. Honela, topatu dugu. Komunean, Eta dio, Mercedes. Bai? Zitzaritore Mercedes, ez da? Ez bota kafe edalontzirik, infusi hori. Gero gehitu dute horrela. Eta bestetakorik, eta bar. Bestetakoarik jartzen du, eneko utxere bertan, bestetakoarik, bueno, denetik izan da, esan dute, zuzen dezagun. Hasi gira zuzentzen, eta zuzenketak dio, Mercedes ez bota kafe dalontzirik, horre bajan dugu, bitartean, bestetakorik, eta bar, orduan. Asmoa ona da, baina ia guk ere eredu ematen badugun, ez da? Zer bestela iristen dira Miluzeko lehiakidea, komunera joan da, nola? Zazpiki bat hemen platoan? Eteben! Ebidat ez akatsa ez da gurea, baina dagokion ari txalo ero bat, eta zuzen du, Mercedes. Gurea ez da. Akatxik bat ere egin gabe, ia komodi bat lortzen dugun. Naroa, Karmele, lehenbiziko eskua, honela diota. Pertsona horri ez sinetzik gehiegi. Ez fidantzan. Zein da, Armintz Gorrotxategi gozogileak aurkezten duen telebista saioaren izena. Gastronomadak, gozogileen liga, gozo, dagoenean bonbon. Gozogileen liga. Dagoenean bonbon. Ba, erixe. Armintz, tolosarra. Bokala? Naroa, Karmele, entzun hau. Marka. Eta marka. Zer da, zure txalue? Zein darra, publikoa ere zoratu. Nola du, izena kantu honek? Ekuador, Chile, Peru, Bolivia. Zait, baina nik postu. Bai? Ekuador. Ondo. Ekuador, esaten du. Bai, Ekuador! Bai. Bokala? Bai. Entzun, guk sinatu gendun, igeldoko jubilatu eta ausgugaz. Guk sinatu gendun jubilatuen aldeko eta gutxiengo eta hemen eskubideen aldeko... Zuekin borrokan bat egin dago, Bai, guztiz gainera. Aurrekun gure amak esan dozku, egondala kasuli ezoten jubilaun alde. Juen zeu, Mercedes. Txalo jotzera, ez da? Beitu egin. Jubilatuen alde. Zer txalo! Haurik, jubilatuen alde. Listo. Hala, esan da. Kontuz, eta belarrondokoak ere emate ditu indartzuak, bate. Naroa, Karmele, erne aurrera. Nola esaten zaio zerri harrari. Erra animalia, Do. Gustora. Papoa, igela, apoa, zapoa. Papoa. Tarteka maju padauze. Bai. Zer? Apoa. Muski. Erra hori, Bai. Bokala? I. Eta? Saiak era egiteko prestez? Aurrera ingo dugu edo? Bai, aurrera. Bazen ba, entzun? Saiatu gaitezen deno, egoera betzeko, herria gorputzaba, hizkuntza bihotza. Gaderrak dio, ze abestiren bertsioa egin du Etxeberria eta Seme Trekitilariak taldeak. Living on a prayer, live forever, life is life, life. Life is life. Life is life. Ona, oso ona. 10 urte igual nik ere. Bai? Bai. Aguatera zenean, benetan bai. Bai, nire topetako bat zan. Ona. Bai. Bokala? Bai.
Pertsona horri ez sinetsi gehiegi bioenunziatuak, eta? Bai. Askatu egingo dute, Eba? Bai. Beti gezurra dioenak ez du inoiz engainatzen. Akatxiki bat. Bueno, ea zuzentzen dugun. Azken erronda, Euskal Herriko zein lurraldek egiten du muga beste 5 Euskal lurralderekin. Nafarroa Garaia, Gipuzkoak, Lapurdik edo Arabak. Nafarroa Garaia. Ondo. Bokala o falta da. Ondo irakurri. Lehen irakurri duguna. Bai? Pertsona horri ez sinetsi gehiegi. Bai? Ja, bota. Ai, ama. Bikote? Bai, Jen. Bai. Beti gezurra Orain behar dugu erantzuna, Beti gezurra dioenak Ez du. inoiz engainatzen. Zeta ezin da izan. Ez du? Ez du inor. Bueno. Tamaina! Ja. Dioenak ez inor ondo. Bigarren eskua. Eutxi, eraitz, lider. Zuko beto egingo zenuke? Nor bihurtu du Texaseko Ranger Adimentxuk. Lur Errekondo, Barbara Goenaga, Itziber Grados, nere alias. Lur Errekondo. Bai, Adimentxu baripe lur bada. Bai, ez da? Bai. Sasoia, banta. Bai. Honek txuk Norrisi, bona. Ikusiko nuke. Eta aurrera, entzun. Zeure azal gozoa, omendu gurean dabiz. Nola? Karreran, iturria nonete da. Basta hitz estali dugu, Mikel Urdangarinen abestian, kirikinoa, sagarroia, kirikolatza, rikua. Sagarroia. Kirikolatza. Kirikolatza karreran, Mikel. iturria nonete da. Bokala? Lehenoko diskue? Bai, Bai. Hemen hasi zen dena. Bai. Okala? Eraitz, lide aurrera. Ze filmetan ez du lan egin Nagore Aranburu aktoreak, Irati Loreak Amama, Hil Kanpaiak. Irati. Errobatea. Loreak. Errobatea. Hil kanpaiak. Ondo. Eta bokala? I. Jupa. Saiakera edo... Ba aurrera, eraitz eta lide, eta entzun? Ez da txarra, Ba, ze bikotek ideren bertxio egin digu Adimentxuk. Tapia eta Leturia, Pantxoa eta Peio, Imuntza eta Beloki, Izter eta Labier. Pantxoa eta Peio. Pantxoa eta Peio. Zondo, Alde erreko. Izan urtsitza bezala. Bokala? Oh, zan dute? Izateko libre. Eta? Saiakera edo azken erronda? Azken erronda. Venga, azkena, eutxi. Zer motatako txoria da piolin? Kolibria, kanarioa, perikitoa, txolarrea. Kanarioa. Ondo. Azken bokala? Falta? Begira. Zuko beto egingo zenuke? Dakienari kontra egin eta ez dakiguna argitu. Ge hori badago. Gea bat zegoen. Dakizula. Komo Komo dinik ez beraz? Bueno, aiurreneko, zuena aukera, 3. eskua. Agarra. Parrandako gauzarik onena, parranda bera, ez da? Nola esaten zaio konklabean Kapera Sistinoko tximiniatik ateratzen den keari, zuzenean? Fumata.
Bai, fumeta iurkotuz. Beste kapera batean dago hori. Bokala? Ondo. Aurrera ba, entzun. Galderak dio, non eskaini zuen Zetak taldeak, Mitoaroa bi ikuskizuna Nafarroarenan, Ilunben, Anoetan edo Belodromoan? Ilunbe. Bai horixe. Zeitzen hori, Haze azte burua. Bai, Arrapatuko nuke berriro, begira, parranda ipatuta hemen. Bai. Eta aurrera, Goenkaleko zein pertsonaia da argazkikoa? Agurtzane, Leonor, Julia, Lutxi, publikoa isilik. Agurtzane. Lutxi. Belaunaldi, arrakala. Leonor. Mesedez. Mesedez, mi amor, mesedez. Kubana maripuzilla. Maria Luisak ez da. Zeria torrazan kontxu, benetan, Katarratzista igual garaia, baina garaia. Zena dut. Parrandako gauzarik onena, alegin du? Bai. Bokala? Bokala? Bokala. Horrekin jaz esanik, Vale. Bai? Bai. Bukaerarik gabeko hausnarketa sakonak. Ja, etxera joan aurretik, maite zaitu. Ondo, bikote. Eta Adidanok markagailuetara goaz, 260 eta komodina. Lehenengo markagailuan Aroak eta Karmelek, Eraitz Lide, 260 eta komodina. 310, Aiurreneko komodinite. Ba. Puntu aldetik txartu ez. Iaz hartatzen den, zein da zuzena, talde bat agurtuko dugu, proba hau eta gero, adi erantzun zuek. Lehenengo errondan, munduko zubien izenak dira. Golden Gate zubia, Ponte di Rialto, Capelbruke, Madison County Bridge, Carlosen zubia, Tower Bridge, Cambridge, Brooklyn zubia, Frankie Bridge, Ponte Vecchio, Sydney Harbour Bridge. Brooklyn zubia. New Yorken. Ua, una pelikule horre. Eraitz Lide. Golden Gate. Hau ere oso telebizioa. Zerretan, Aiurreneko. Carlosen zubia. Pragako zubirik ezagunena, bazarrena. Naroa eta Karmele. Sydney Harbour Bridge. Australiako Gales berria estatuan dagoena, bai. Eraitz Lide. Tower Bridge. Neure fab. Londonen. Neure fab. Aiurreneko. Capelbruke. Suizako Luzerna irian, bai. Bai, porque beste di Rialto. Ponte di Rialto. Venezian. Ametik azpitik pasatzen mazara mutxu bat eman bizu. Bai, Ondoko egaz. Bai, benetan. Eraitz eta Lide azkena. Komodina. Bai, ez da. Horrek beti asmatzen duta. Ponte Vecchio hori esker, 150 puntu. Eta aurrera egiteko bigarren errondan, logoan kolore horia dute. Eraitz Lide, ez dago kasita. Ikea, McDonald's, National Geographic, Starbucks, Pokémon, Lay's, Snapchat, Nikon, Cheetos, Canon, Spotify. Ikea. Urdinarekin batera, bai. Aiurreneko? McDonald's. Gorriarekin batera. Snapchat. Horia eta zuria dago. National Geographic. Bai, laukitxo horia du. Aiurreneko? Lay's. Ondo. Cheetos. Letrak horiak dira, bai. Eraitz Lide? Pokémon. Bai. Azkena aiurreteneko, ez daukazue komodinik. Asmatu ezkero, puntu zaparra da. Zuzena da, aiurreteneko! 150 puntu. Hirugarren errondan, zeuk abiatuta aiurreteneko tximeleta motak.
dira Amiral Gorria, Bihotz tximeleta, Adonis Urdina, Kiribil tximeleta, tximeleta erraldoia, Asun tximeleta, tximeleta Liu, Monarka tximeleta, Apolo tximeleta, Limoi tximeleta, Ispilu tximeleta. Erraldoia. Ba, ez da alakorik ez? Antxon bai, tximeleta erraldoia. Nola bait, belarrien atiketa diozu. Amiral Gorria. Naroa Karmele. Amiral Gorria. Monarka. Venga, bai. Ispilu tximeleta. Geraitz lide? Bihotz tximeleta. Polita da izena. Asmatu egin dugu ordea. Naroa Karmele bakarrik. Tximeleta Liu. Fermin Muguruzaren abesti badau. Punturik ez eta markagailuak. 260 puntu, Naroak eta Karmelek. 610, Eraitz eta Lide, 460, Aiurreneko. Naroa da Karmele, borrokan aritu gara, baina azken ontarako ja sailkapena ere erabakita zegoen. Hauxe, Erne, 8. izango da zuen azkena. Gainera, azken saio honen atarian 250 euro ere irabazi ditugu. Horrez gain, zer gehiago daramagu etxera, Karmele? Esperientzia, jendia. Gustora aritu zarete? Oso gustoa. Bai, 8 saio asko baitira. Bai. Gozatu dugu. Bai. Ikain, eskerrik asko. Eskerrik asko. Kanpo arte gozatu. Goikote. Lagunok aurrera miluzen Naroa eta Karmele. Agurtuta, Erne, goierritarregia beteranoen leku ere konkistatu dut, Eraitz zorionak. Eskerrik asko. Hau bat ez, hau ere, bihotza. Eskerrik asko, Dena, ondo. dena. Telepatiatik ere behar da miluzen, noski. Pixkat. Aiurretaneko behondo izuela? Eskerrik asko, eskerrik asko. Nozta? Bai. Aurrera egin dugu. Hori helburuetako bat izango. Helburuetako bat, bai. Helburu bakarra edo? Bueno, oinarte bai, Bai. Eta orain, zein da helburua? Aber gerra emuten duen sokatira. Gerra emun! Ikusgarria izango da, seguru. Erantzuten, zuek lehenak, ados? Oso ondo. Hartu lekua ba, eta guazen, sokatirara. Denbora, zein euskal lurraldetan dago Lagran udalerria? Nafarroa. Araban dago, ze izendu Keniako mendirik altuenak? Kilimanjaro. Kenia izena du, ze ozeanotan dago berriz Bizkaiko golkoa? Atlantikoa. Ondo. Ze urtetan sortu zen NATO erakundea? 1918. 59an. Zer esan nahi du topo aurrizkiak? Paso. Autobusa. Lekua esan nahi du. Kirolaz gain ze disiplinatan aritzagatik da ezaguna Zigor Itzurrieta aurkezlea. Mendi lasterketan. Kirolaz gain, zein herrialdetan sortu zen baleta? Frantzian. Italian, zein da Kanadako hiriburua? Paso. Ottawa. Zenbat da 11 berbi? 22. 121. Berbi, zein udalerritan jaio ziren Iñurrategi anaiak? Araban. Atxabaltan, zein da Islamia Erregutegiko 9. hilabetearen izena? Paso. Ramadan eta... Nire analizia. Hartu dugu topoa. Eta... Maldan bera. Maldan bera. Zein hartu toporik orain? Noski. Bestak besta atzen txiki bat eta hemen miluzeren orbitan egon behar zedetelako. Lazuzko bat. Jazta. Eraitz eta Lide, ala ere, bitu, txalo zeparra da zuen, Ondo, despeia torre, beste miluzaren zari. Hurrengo arte! Hau ere gertatzen da bat arteka miluzen, saiora estreñako zetorri, eta finalera arteko bidea urratu, Aiurreneko ondo. Bai, ezin gakeja. Hola ba. Bueno, kejatzeare libre da, baina momentuz diot. Ez. Bide hona osatzen ari gara. Zuzenean Zakurakoa izango da bide hau? Ia? Ondo, litzake. Eta hartzen bada guk hartu, Asko dago hartzeko. Zehazki, 29 mila eta 800 euro. Hori guztia hartzen gara. Ia ba, pentsioak ere kopuru hauekin berdintzen diren pixkanaka. Igeldoko jubilatuak animo! Mila esker gurean izateagatik! Apazuek! Eta etxekuei esan, gurekin bat egiteko momentua dela aplikazio batera, eta guztiok konektatuko gara eta guztiok final bere egingo dugu.
Miluz euskaraz. Nola bestela? Nola bestela. Bueno, bokamol. Bai, bitu, katalanez izan zan. Baina Miluz euskara. Miluz euskaraz, ez du egin, gazteleraz. Gaztelerazko bertsiorik. Zan nahi, Nik kasunetan ez. Ez. Ederkiari gara. Ondo? Aiurreteneko, irakurzaletasuna, zuek? Zelan daruzia? Apur bat, bai. Bai, nire pixkat, baina larrei ez, Ondo, zio zer? Neurri zen. Erto. Esan zieten etxean, literaturarekin kontuz mesedez, gero hasi eta ez da jakin. Literaturarekin kontuz, besteak beste buruek zabaltzeko, espiritu kritikorako, jakintzarako, ezinbesteko edalako, orduen literaturarekin kontuz. Txalo, Ia ba. Aiurreneko irakurtzen zui euskeraz? Euskeraz eta irakurtzen zui, Ba, apur bat, bai. Ni azken aldizan, ez. Ze irakurtzen zabiltz, Aiur? Daniel Kahnemanen liburu bat, Thinking Fast and Slow. Eta niko? Bai. Nik azken aldiz espainolez irakurri nauen Kafkana, El Proceso. Ai ba, ondo? Herriketa. Ikusten zui eze argitaletxedan? Ez normalien ez. Hori ere fijatu egin behar dalako, ezta? Aiurreteneko, sorte honon, gaur, jakin nahi duguna da, literatura euskaraz baino plazaratzen ez duten argitaletxeak dira. Denbora. Asti berri, bai edo ez? Elkar. Maiatz? Amiela? Igela? Erein? Pasaztaite? Alberdania? Katakrak? Susa? Harriet? Egiaztatu egingo dugu. Bostakatx. Hain aldaketak, Aiurreneko. Zortzi, akatx. Hori txarra. Taldatu txoxei. Ez bosta. Ez oso errez, ni idea. Ingot altuntu. Hain aldaketak? Altuntu. Eta ya. Zazpi akatx. Venga, azken segunduak aldaketak egiteko. Zegarri. Nik hau ez da. Egiaztapenik ez dago? Ba, idea ipez, Ikusi ez. Aiurreteneko, urrezko galdera. Izenetako bi akrostikoak dira, denpora. Zer? Izenetako bi akrostikoak dira. Esaldi bateko hitzen lehen letrak. Aukerak, sartu? Sartu bi? Aiurreteneko. Galdute, apurtxuet? Oso. Bueno, euskal argitaletxe ezagunenetako bat elkar izango da zalantza barik. Nire favoritoetako bat bada elkar. Da elkarrek kaleratzen dituen euskarazko liburuak? Euskara utxez argitaratzen baitu, bai. Ta favorito esan ta Susa agertu? Bai? Oso ondo. Hala argitaratzen dugu Susak, baita bere azpizigilu diren MPK, Lisipe eta Ganbilak ere? Bai, poesia kaierak, munduko poesia kaierak, Lisipe eta bar. Aurreko miren agurrekin,
eta bere liburu Susarekin dagoena, Morante frantsesa, bera itzultzen dago eta gero argitaletxea bila. Itzulpen horretarako. Haupa Susa, haupa Elkar. Katakrak, ze liburu interesgarriak. Euskaraz bakarrik? Euskaraz zein gazteleraz. Edo ikala hitz egiten du. Oso... Frantsesez eta ingelesez. Bai. Portugesare jakingo duak. Interesgarriak. Astiberri, ezezko eremuan. Komikiak argitaratzen ditu nagusiki gazteleraz honek, beraz. Ezezkoan ondo dago. Maiatz, ezezko eremuan? 1984 gerozik bieletan, plazaratzen baititu liburuak. Baiezko eremuan, igela. Itzulpena baino ez ditu plazaratzen, ziak euskaraz. Ze lan egiten duten nigelakoek be bai, Pamiela. Baiezko eremuan? Ezezkoan behar genuen, bieletan argitaratzen baitu, bai Erein, Alberdania eta Arrietek ere, Pasazaite izenekoa behar genuen. Bai ezkoan, nazioarteko literatura, euskarara itzultzea, oinarri zuen argitaletxe hau. 300 euro, zer? Aiurretaneko? Ondo. Ondo? Afaltzen joan biko. Bai, ez da? Miluza etorri lanien jarri 300 euro irabazi. Ia 1000 euro bihurtzen diren. Horretarako, galdera. Suerte hasiko horretarako. Diakrostiko behar genituen. Elkar aukeren artean. Zuzena da? Alegia, euskal liburu eta kantuen argitaldaria. Elkar. Izango alda Maiatz be bai? Biderdi egin da, Aiurretaneko. Ia 1000 euro, eskolatzen ditugun. Maiatz, zuzena da? Igala behar genuen. Irabazi gutxi eta lan asko. Hori da. Hemen lan apurbalda irabazi desente, eta Aiurreneko ez gabe kexatzeko 300 euro zena dira lehen bizito saioan, sei gertamerak. Anima mutideak. Etxeko guztiak zerrik asko 1000 izatearen soplazak guretzat. Irakurri zuek,